asignados con tu contarí. Bati iru, hemen da miru, gure gana con tu contarí. Bati iru, hemen da miru, alai eta pozik dator con tu contarí. Bati iru, hemen da miru, gure gana con tu contarí. Marikanela. Behin batean bazen Marikanela deitzen zioten neskatila bat. Aitonak jarri zion izen xelebre hori. Zergatik? Ba, kanela zotza izugarri gustatzen zitzaiolako. Bai, Marikanela neska bihurri xamarra zen. Eta bazuen ohitura itxusi bat ere. Gezurrak esaten zituen. Gezurrak esaten zituen barra-barra. Egun batean, sukaldeko armairutik txokolate almendraduna hartu zuen. Eta barra oso-osoa jantzuen berak bakarrik. Bere amak txokolatea falta zela ikusi zuenean, honela segalditu zion Marikanelari. Aizu Marikanela, zuk hartu alduzu sukaldeko armairuan zegoen txokolatea almendraduna? Nik ez, ama, erantzun zion Marikanelak. Eta gezur hori esan orduko, sudurra azenario haundi bat adina hasi zitzaion. Izan ere, gorputzeko atal bat azten zitzaion, gezurra esaten zuen bakoitzean. Orain ere, gezurretan ari zara, Marikanela, esan zion bere amak. Ikusi, ikusi nolako sudurra daukazun, azenario haundi bat dirudi. Marikanela asko beldurtu zen bere sudur itxusi hori ikusi zuenean. Eta egia esan zuen. Bai ama, bai, neu izan naiz, neuk jandut txokolatea. Eta egia esan orduko, sudurra berriz ere bere tamainora itzuli zen. Urrengo egunean, eskolara zihoala, txoritxo batzuk ikusi zituen, zuhaitzeko adarretan txorrotxioka. Eta Marikanela txori hoiekin saltoka eta brinkoka hasi zen. Baina konturatu gabe, putzuzulo batean hankak sartu eta den-dena busti eta zikundu zen. Ai ama, zapatak zikindu zaizkit! Egun horretan, eskolara berandu iritsi zen, eta zapatak busti-bustita eta lokatzez beteta. Eskolan, zain zeukan, andereño Mari Petral. Bai, Mari Petral deitzen zioten beti aserre eta petral zegoelako. Non ibili zara, Marikanela, gaur ere berandu iritsi zara. Esan zion aserre, andereño Mari Petralek. Amarekin sendagilean izan naiz, erantzun zion Marikanelak. Eta gezur hori esan orduko burua hasi zitzaion. Oraingoan kalabaza bat adina hasi zitzaion. Eta Mari Petral andereñoa oraindik eta gehiago haserretu zen. Niri ez esan gezurrik gero! Eta Marikanelak erantzun zion. Ez, ni ez naiz gezurretan ari! Eta ikusi zegertatu zitzaien bere eskuei ere.
eskuak ere hasi zitzaizkion burua bezala. Eta gero, geratu ere egin gabe Marikanelaren gorputz osoa dena azten hasi zen. Bere gelakideak harrituta begiratzen zioten. Eta Mari Petra Landereinoa ere bildurtu egin zen. Oh! Baina, zer gertatzen zaizu Marikanela? Galdetu zion beldurtuta Mari Petra Landereinoak. Ba, beldurra ematen didazula, Andereino. Beti azerre eta petral zaude eta horregaitik esan dizut gezurra. Beldurra ematen zidalako. Eta horregaitik hasi zaizkit eskuak eta gorputz osoa gezurra esan dudalako. Eta Marikanelak egi osoa esan zuenean, bere gorputz osoa berriz ere bere tokira itzuli zen. Burua etzen kalabaza bat adinekoa eta eskuak ere bere tamaino normalera itzuli ziren. Baita gorputz osoa ere. Marikanela zegoen beti bezala txiki-txikia eta polita. Eta badakizu ezer, ez zuen gehiago gezurrik esan. Eta Mari Petral Andereinoak ere ez zion inorri arrazoirik gabe herrietarik egin, ez Marikanelari ez da beste inorri ere. Eta alabazan, ala ez bazan, sardadila kalabazan, baina zuk bada espada gezurrik ez esan. Badator txoro txaranga eta Digiporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Bajartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com. Marrazkilarien txokoan. Kaixo lagunak, hemen txegaude berriz ere marrazkilarien txokoan, zuen txokoan. Gogoratu, gaur ikusiko ditugun marrazkiak bezalaxe, zuek ere bidali ditzakezuela. Nahi duzuen marrazkia, nahi duzuen koloriekin, bai, ba, hemen behek aldean ikusten duzuen elbide honetara, bidali behar dituzue marrazkiak. Gogoratu, zuen izena eta adina jarri behar duzuela. Nik jasoko ditut marrazkiak eta den-denak ondoren ikusiko ditugun marrazkiak bezalaxe ikusiko ditugu. Bai, beraz, animatu eta gaurko marrazkiak ikustera animatzen zaituztet. Hemen txe daude, gozatu! Thank you.
badator txoro txaranga eta deiparruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Bajartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com.